Rosa Arburua etxalartarra da. Historialaria sakonki aztertu du kontrabandisten jarduna mendeetan zehar. Horrezaz gain, edo behar bada bereziki, familia kontrabandista bateko alaba da, berak dioen bezala. 20. mendeko Bidasoko baserri gehienetako seme-alabak bezala. Rosa, begirada finkatuta daukagu garai jakin bateko kontrabandoan. 1936 eta Bigarren Gerra Mundialaren amaiera eta frankismoko lehenengo urte garai horietan. Ze desberdintasun dago edo ze berezitasun dago garai hori eta bertze garai batzuetako kontrabandoaren artean? Nire ustetan agian ze produktu pasatu ziren esaten duzun garai honetan eta beste garai batzutan pasa ez zirenak. Baina hori kontrabandoaren muina eta funtsa eta zergatia berdina da. Muga egotea, muga administratibo bat egotea, lehenik eta behin, ez? Eta beharra izatea. Guda direla edo eskasia egotea edo toki batian zerbait izatea eta bestean ez eta orduan interesa hori edukitzea eta mugazuk diozun bezala hor egotea eta hori pasatu behar izana. Batzutan kontrabandoa etzen diruagatik egiten, badire kontrabando maila desberdinak, orduan garai batean edo momentu batzutan izan zen beharrezko kontrabandoa, esaterako hemen Hondarribian ogirik ez zegoen, baina Hendaian bazegoen, 3 kiloko ogi ontzak, ez? Eta orduan ara joten ziren ogia ekartzeko, orduan dirurik hor etzen irabazte, baina beharra izugarria zen. Euskal Herrian muga handi bat daukagu hortxe, erdi-erdian ez, baina pasabide zehatz batzuetan edo leku batzuetan bereziki fokalizatu izan da kontrabandoa eta batez ere garai horretan, ez? Bai, dena hau Txingudi alde guztia eta gero juten balin bagera Bortziri, Malerreka, Bastan eta haratago ere hori izan da hain zuzen ere kontrabandoa gehien egin den tokia eta gerora, Pirineo aurrerago joan Pirineoak eta zailtasun gehiago dago. Pirineoak hori da, orduan zailtasun geografikoa denez, orduan kontrabandoa gero eta gutxiago egingo da handikan. Ez da bakarrikan mendi asuntoa, baizik eta ere, itxasotikan ere egiten zen, ez da? Bai, Hondarribiko Fernando izeneko gizon batek, zendu den gizon batek, esaten zidan, behin bere aitarekin txipiroitara joan zela, txalupan, ez? Eta txipiroien artean, hori pintalabiosak ekarri zitula. Eta orduan gehiago irabazi zutela pintalabiosaiekin, ez eta txipiroiekin. Jende asko zegoen hor sartuta. Eta ez bakarrikan pasatzen zutenak, garraiatzen zutena, mendiz joaten zirenak, dena hasi joan pausoz pauso. Zer da kontrabandoa? Mugen zergak pagatu gabe pasatzen dezun merkantzia, debekatuta daudenak alde batetik bestera pasatzea, eta hirugarrena, behin muga pasata, debekatuta dago merkantzia hori saltzea. Ez ditugu kasu asko ezagutzen nola, ez? Zigortuena edo kartzeleratuena. Nola da posible horren zigor gutxi egotea? Isunak eta izan ziren, oski baietz, ordaintzen ziren, eta gero egoten ziren batzutan kartzelean ere denbor aldi bat, eta gero ateratzen ziren. Baina egia da, kontrabando, gaina esaten duzuen garaia honetan, denok edo zeuden implikatuta, baina denok esan nahi dut, ia denok. Baita ere txakurra, gero zaunka bazekiten nori egin eta nori ez egin, ez? Eta barne, denon hoien barne zeuden eltzetzuak, beltza beste tokitan Oiartzun esaten diete, Guardia Zibila beste batzuk, horiek ere barruan zeuden. Nola nahi ere denborarekin eta jazarpena areagotu zen handi batean merkantzia aldatu zelako, ez?
Denbora bakoitzak edo bazeukan bere merkantzia pasatzea, eta gero gertatu zen momentu bat nun personak ere pasatzerik izan ziren, baina garai batean ere gerra zibila hasi zenean eta ondoren ere persona pasatzen ziren, eta hemendikan pasatu dira errepublikarrak, politikan sartuta zeudenak eta guzti hauek mendiz asko pasatu ziren eta bertako jendei esker. Gerra ondoreneko urteetan nabarmena izan zen Portugaldar jatorriko jendearen pasea, ez? Hori da. Bertako gazteek joan behar zuten gudera bai edo bai, eta gainera miserian bizi ziren. Orduan, alternatiba ia bakarra zen Frantzira joatia, zeren Frantzian ja lana bazegon eta bazegoen aukera bizi askoz ere hobeago bat lan eginez, baina bizi hobeago bat eramateko. Persona pasatzearena, printzipioz nik uste nuen kontrabandista mugalari gutxi ibili zirela, baina nire ikerlanak egiterakoan konturatu nintzen, nik uste baina desente gehiago izan zirela. Eta Portugaldar zenbaitekin hitz eginez, beraiek esaten zidaten, beraiek eskertuta zeudela. Orain bidaia oso gogorra egin zitzaiela, segun eta nondikan hasten ziren oinez, oso gogorra. Kondizioak txarrak ziren. Oso txarra, gaina ez zekiten. Ere helburua zen Frantzira joatia, baina esplikazio gutxi zegonan, Patera batean sartzea bezala. Askok, kontrabandista edo mugalari askok hori aipatu izan didate. Berakada, noiz etorri zen, eta zergatik? Etorri zen Europaren batasunaren batekin, eta orduan mugak edo ireki ziren horrekin, ez? Horrekin etorri zen berakada. Eta kontrabandista asko, oso haserre agertu ziren, baina ez ekonomikoki soilik, askok adrenalina, falta, zuk ondo ulertuko duzu hori. Zerbaitetan beharra, zerbaiten beharra sentitzu zuten. Eta ez, hori. Emozio falta beraien bizitzan, hortik aizila. Baietz. Aizu, Rosa, irakurri dut alako titular bat zuk erran duzula. Kontrabandoa ezin da ulertu Euskal Herririk gabe. Buelta emango diot, kontrabandoa ongi ulertzen da Euskal Herrian barne. Ados. Eta hortik kanpo, muga dauden tokitan, lurraldetan, ulertuko da, baina muga ez dauden beste tokietan nekez, ni beti esaten dut, muga honetan, edo alde batean eta bertzean, batu gaitu euskerak eta kontrabandoak.